www.radiogoccia.info. Euskaraz ikasi nahi dut dinamika martxan jarri genuen aurten, ikusten genuelako unibertsitatean esaten da, ez dela inbeste aldatu egoera duela hogei urtetik ona, ez? Gaur egun erretore ez dago euskararen kontra, baina euskarazko eskaintza ez da igo. Eta hori, nik uste Nafarroa euskalduntzeko gero eta matrikulazio tasa handiagoak daude euskaraz, baina eskaintza hori ez da handitzen ari. Tolioan erabaki genuen, hasi ginen lehenbizi, fakultateka eta horrela antolatzea gradu bakoitzak eskatzeko bere karreran edo euskaraz ikasgai gehiago. Kontua da, hainbat karreretan ezezkoa esan zigutela, adibidez elikagai prozesu eta produktuen berrikuntzan eta bar, esan ziguten ez zela biablea hori, eta horrean pentsatu dugu, era formal batean erretoraturutzaren gana aurkeztea datu hauek, eta ikusteko badagoela jendea euskaraz ikasi nahi duena. Horrean, aste batez bildu ditugu sinadurak, bai Nupeko hiru kampusetan, Tuterakoan, Erizaintzakoan eta Arrosadian, eta lortu ditugu 1500 sinadura baino gehiago, bai ikasle, langile eta irakasleen artean. Eta, hortan aritu gara, eta horrei, egin dugu prentsa horreko hau, datu horietatek atera ditugu nagusna arketak eta azaltzeko. Hoien artean, nabarmentzekoenak izango ziren, badirela karrera batzuk, sinatutakoen ehuneko hirurogeita hamarra baino gehiago euskaraz ikasi nahi duela. Adibidez, azpimarratu nahi dugu Erizaintzan kasua, bertan izan ginenean, atentzio eman zigun, gehiengoa dela euskalduna, ehuneko 70ak uste dut euskaraz ikasi nahi duela, eta hiru ikasgai bakarri dauzkate gradu guztian, eta hori lotsagarria duritzen zaigu. Baita ere azpimarratu nahi dugu inpresen zientzientan euskaldun pila bat dagoela. Eta euskaldunak euskaraz ikasi nahi duela eta ezin dutela. Unibertsitateak ez diela uzten euskaraz ikasten. Baita ere fisioterapiaren kasuan, orain arte apartatuta genuen Tuterako kampusa, baina ikusi dugu ez daukate ere zer euskaraz, eta 50 sinaduratik gora lortu dira euskaraz ikasi nahi duten ikasleenak. Bolion hau salatu nahi dugu. Eta baita ere, ikasleenez gain, irakasleen sinadurak ere lortu ditugu, eta irakasleetan ikusten dena da, irakasle euskaldunak badaudela, kontua da, unibertsitateak ez dien ematen, ez dituzte sortzen lanpostuak euskarazko perfilarekin. Eta ez dituzte ingelesez ematen direnean bezalako erreztasunak ematen, orduan bizibilitate behar dira atzetik, hori gradu berriak sortzen ari direnean ere, irakasleak berein kabuzari dira aurkezten, zo unibertsitateak ez ditu eskatzen irakasle euskaldunak. Eta baita azpimarratu nahi dugu magisteritzaren kasuan, orain arte bigarren mailatik gora bi talde egon izan dira, eta arriskuan dago hori, izan ere berriro murriztu nahi dute talde bakarrera, talde masifikatuak irakasleek ezin dute ongi egin beraien lana, azkenean bai ikasleak kexu dira horrelako gauzetarako. Eta gero azkenik aipatu nahi dugu ere, unibertsitateak gaur egun duela euskararekiko plan bat, ez? 1118 artikuluan esaten du euskarari aldera egon behar direla maila berean. Bale, maila berdinen egon behar dute, baina gauza hauek ez dirari betetzen. Adibidez esaten dute 2016 eta 2019 arteko hizkuntza plangintzakoak igo behar direla euskarazko kredituak 1888-ra. Eta kontu da, 2019 gaudela, eta oraindik 1289 bakarrik daudela. Hau da, beraien promesak ez dirari betetzen. Horregatik euskara taldeak jarraituko dugu borrokan, eta alde batetik hemendik kurtso bukaerara egingo duguna da lortutako sinadura guzti hauekin txosten bat egingo dugu eta aurkeztuko dizkiegu fakultateei ikusteko beraien graduetan jendeak zenbat ikasi nahi duen euskaraz, eta eskaria badagoela, hau da, gero ezin dute esan taldeak eroltzen direla, jendeak ikasi nahi du euskaraz. Eta gero baita ere horrei datoz erreturatu dutzarako hauteskundeak, orduan asmoa dugu bertakora aurkezten diren hautagaiekin hitz egitea, ikusteko ze jarrera duten euskararekiko, eta gure eskakizunak maigainan jartzea hori lortzeko. Guk azken eskatzen duguna da euskaraz ikasi nahi dugula, eta horretarako euskarazko eskaintza handitzea nahi dugula, nabarmentzeko erlan bezala Erizaintzaren kasuan, fisioterapian zerbait jartzea, eta gero baita ere, gradu amaierako lanak euskaraz egiten alditugu, baino, galera guztia, erdaraz egin ondoren nola gara gai euskaraz, ateratzeko lan mundura.